Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, hemen gaude, egon harria saioko atal berri batean, eta horretarako zerrenda batekin hasiko dugu. Baitugu mediterranearra, makrobiotikoa, ketoa, barazki jalea, paleolitikoa, hipokalorikoa, glutenik gabekoa, arroz utxekoa, baraua, batzuk besteak baino ezagunagoak, dieta motak dira aipatutakoak, eta beren antzekotasun eta desberdintasunekin, gure gizartean egun nahiko txertatuta daudela esan genezake. Hala ere, dietaren arabera jaten alda osasuntxu. Zer da osasuntxu jatea, zer da osasuntxu elikatzea, berdina ote da, zalantza pila bat bildu ditugu, edo galdera pila bat prestatu ditugu, eta horretarako gonbidatu zaitugu Leire Udabe, Lakarriko kidea, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Aipatuko dugu elikadura osasuntsuaz hitz egingo dugula zurekin, eta horretarako Lakari elikagai denda kooperatiboko sortzaileetako bat zarela aipatuko dugu, bertako elikagaiak eta elikagai ekologikoak saltzeaz gain, sukaldea daukazue prestatutako jakiak eskuragai jartzeko, eta horrez gain baita ere jaki tresna omen duzue garatuta asteko menu orekatuak antolatzeko, bada lana. Pixkat bai. Bai. Hainbeste mereziko du elikadurak agian. Bai, eta esango nuke oraindik gauza asko iteko ere falta dala, baina bueno, gure xumetasunetik aldeun bezala nahi dugu jendarteai eskaini gure ezagutzatik eta gure praktikatik maldan gehiena igual elikadura osasungarriaz gain bizi modu osasungarri bat izateko. Bueno, posizio horretatik egingo dugu gaurko izketaldia. Eta hasiratik behintzat horixe galdetu nahi nizuke, ze elikadura hitz egiten dugunean dieta etortzen zaigu, baina dieta elikadura gauza bera aldira. Ez, hasiratik erantzungo dizut ezetz. Azkenean elikadura bada igual osotasun bat, elikatzea edo jatea, modu kontziente baten ite duen prozesu bezala ulertuta, hola oso definiziola sintetiko eta lista igual, gero sakonduko dugu berez zer dan igual elikadura gehiago. Eta dieta bai da gehiago gure egunerokoan gure gorputzak berditun, elikagaiak edo mantenugaiak hartzia, zentratzea bakarrik ze mantenugaiz hartzeitugun gorputzean. Eta gero igual, hirugarrengo definizio bat ere badao nutrizioana, jadala gure gorputzean, gertatzean prozesu metabolikoak, eta horiek badia igual zerbait inkontzientea hor dun. Egia da gaur egun, badola ja profesionalak ere, nutrizionista eta dietista, gehiago asko biratzeula prozesu horrei zezartze duen eta gure gorputzai. Elikadura hori baino asko ze kontzeptu zabalagoa da. Elikaduran barruan, dieta edo nutrizioa da satitxo bat, baino elikadura akaso ere, edo elikadura osasungarria ere bada nola bizi gean, ekartzeitu, edo jate deune elikagai horiek nundi datozten. Hori esan deuna, bizimodua elikagoiek kalitatezkoa ian, segurua dian, elikatzen nahi gean momentuan lasai nahi gean jaten, edo estresatuta, korrika. Guk behintzat, Lakarin ere eta jaki tresna garatu genunean, horrei eman genian olako buelta bat, Gero hitzeten da elikadura orekatua, gaur egun daude milaka hitz, eta gero guk ere iguale inizan dugu hausnarketa izan da, iguale elikadura osasungarriak ere momentu baten izan behar dula, gure buruai entzutia, jakitia gure gorputzai ze etortze zaio ondo, zerrez, entzutia gure gorputzai eta horrek eskatzeuna da denbora bat, pausa bat, eta gure burua ezagutzeko denbora bat hartzia. Hortaz gain egila da, bai daudela gauza batzuk esango dugu, ez dakite, demostratuta edo, bere garaian, geho, zarrera nahi patitu, ez dieta mota ezberdinak, egila da, gu igual kulturalki edo sozialki dieta mediterranearra, egon gehala,
ba milaka urtez edo mendetan ba kontsumitzen, ez? Ba zerealak, olibalioa, bueno, ba Euskal Herrian ere badakago dieta mediterranearreko da, bueno, ba kultura edo bueno, kutsatuta edo egon gea hortaz eta hori bai demostratua orokorrian, pues badala osasungarria eta ba dieta mediterranear bat eramanda, ba bueno, da, orokorrian, ez, gaixotasun aldetik eta, ba, bueno, ez genut euskela, ez dakit, beste munduko arazoak euki ber. Gero ja azkenen urtetan segertatu daña da. Bai, eta esartuko gara dieta kontuetan aurrera xiago ere, baina bai tira nahi zuze, elikadura aipatu dugu, edo nutrizioa elikadura eta dieta, hiru kontzeptu horiek atera dira, eta gerora gehitu duzu osasungarri atzizkia, zerk egiten du zerbait? Osasungarri izate edo kasunetan elikadura osasuntsua izatean ari garenean zerk egiten du osasuntsu zer zeinentzat nondik ez dakit. Hau da, eztabaida potolua, eta bueno, pixkat igual iritzia dexente emangoet, gero ba batzuk esango da, evidentzia zientifikoa eta ez da izar, bueno, hor daude beste mila kontu. Egia da, osasungarria orokorrian edo esango dugu estandar moduan nik uste edo osasuntxua, ba, mantenu gaian arabera edo, esan nahet, ba, gantzak, proteinak, karbohidratuak, gatz mineralak, vitaminak, ba, hoien, ba, komposizio edo proportzio jakin bat barneratzea, eta horrekin du osasuntxu, ba, azkenean gure metabolismoa, ba, funtzionatuko du lako, ba, koitzetik ez dakiz zer hartuta, ez? Baino, ba, osasungarria gehitzia ere, nik uste hori elikadura orokorrian ja hori izan berko lukela, nik uste ja osasungarria deitu diola, pues azkenengo urteetan, batez ere igual 21. mendean edo 20. mende bukaeran, ba bizi estiloa, igual globalizatu hontan, ba ez osasungarri izatea bideratu dalako. Nik uste aurretik, pues elikadura osasungarria igual ehundala. Bai. Elikadura bere horretan zela osasungarria, bai, ez? Bai. Uste ba goazela pixkanaka mundu kapitalista hontan, ez? Beti adjetiboak edo gehitzen gauzai, ba, beste zerroi gaizki da holako, ez? Orduan, hori, bueno, hola irakurketa igual oso piskatola gehiatu da, baina, da, bueno, ekonomian gertatzen bezala, ez da gizem eta bizenekin guazela, ez? Pixkanaka, pues berdin, hori ere nik uste te kendu zaigula. Gero, osasungarria ere, sartuko naiz terreno igual zea batean, nik uste lobby edo pixkate elikadura industriak ere azkenengo urtetan geota gehiago sartu duen zea bada. Egia da, gizarte bezala ere osasunak arduratzen gaitula, gehiago nahi du bizi, ondo nahi du bizi. Baino, ba, adibidez, hor baude supermerkatu askotan eta eskaintzan, ez? Elikagai funtzionalak, elikagai osasungarria, lagunduko izu kolesterol hauetzen bestia, kaltzioakin, pum, eta hor ere sortu da, nik uste tolako baia pentsamendu bat edo ba ze izan berko luken osasungarria gero kontsumitu ahal izateko. Orduan nik hor esango nuke elikadura industriak ere indula bere lana hori mai gaineratzen. Eta gero osasungarriana igual ba bueno, gaixota, sortzen nahian gaixotasun ezberdinan inguruan, ba gaur egun ba igual diabetesa, hiperkolesterolemia, ez dakiz zer badu beste hainbat gauza, ba horrek igual eragindula elikadura osasungarriaz ere hitzeitea. Hola, gauza asko botaitut, baina bueno, ustet faktore askoen olako konfluentzi bat bezala dela osasungarria termino hori erabiltzea. Eta termino horren atzean, osasungarria terminoaren atzean, norberaren osasuna bakarrik hartzen da aintzat, edo gainentzean egin, ez dakite elikadura etikoa izan daiteke, edo jasangarria gehiago izango zen, baina osasuntxu atzizki horren atzean gordetzen da, ez dakit, ba, egualde globalarekin justua izango den elikadura bat, lurrarekin ematen zaion ba, ekoizte prozesuari edo horri begiratzen zaio? Esango nuke ez. Eta hor, igual, elikadura osasungarriaz baino elikadura burujabetzaz seguru nahitzen berko genuke. Ba, elikadura burujabetzak azkenean, herri batek edo komunitate batek bere elikagaiak ekoiztu eta lurra antolatzeko azkenean eskubideaz hitz egiteulako. Eta hortik ingoa genitu pues planak, irakurketak edo praktikak ere, ba nik uste beste ba osotasun bat edo integraltasun bat hartuko lukela. Orduan niretzat elikadura osasungarria da gauza konkretu bat. Bai. Eta hor
ustet, ba, bueno, elikadura buru jabetza agenda politikoan ez da honez, ba, orokorrian administrazio publikoak erabiltze una da, elikadura osasungarria eta jasangarria sustatuko dugu, eta jazta, ez? Elikadura buru jabetzak beste bustitze bat eskatzeulako azkenean, baina lurraz eta imat gauzetaz hitzen behar dugulako. Orduan, elikadura osasungarrian barruan, askotan ez da hitz egiten tokikotasunaz, edo garaian garaikoa kontsumitziaz, ez? Elikadura osasungarria igual, hau bada igual gure iritzia, eta nire iritzi pertsonala hori lehen esan deten bezala mugatu da, ze mantenu gai aigean zehazki ahoratzen, momentu konkretu baten, ez? Eta guk ere, lakarin ere, gure inkoherentzi eta kontraesan handia dazkau, ba, gaur egun, asiak, ez? Adibidez, pues, gatz mineraletan eta vitaminetan izugarrizko propietate azka, eta bale, bakartze du, txia asiak, lio marroia, sesamoa ez dakizzer, oiek, bueno, ba, ekoiztea asian, edo, bueno, askotan esan leike estatu batutan, edo ego, lehen esan desu ego global hortan, nola, gero gaur egun emateu, ba, jende bat etortzea eta txia olako katilo bat hartu behar dut horrekin osasuntxu jarriko geha, orduan, puf, aigea, nik uste, desbideratzen era bat, eta orduan lehen esan detena, ez? Orduan, mantenu gai, oza, honekin goitu osasuntxu, ja, baina hori ekoizteko, ez? Ze eragindakan hori ekoiztiak, hori honea ekartziak, ba, hori ere, ba, igual elikadura osasungarrian barruan sartu berko gonuk, ez? Nola ekoitzi da, ze baldintzetan ekoitzi da, pertsonak nola daude, bueno, beste igual, gai potolo bada, baina hor ere, ba, ez dakit, elikadura osasungarrian izenean, ze kontsumo mota igean iten ere, ba, bueno, hor aztertu berko genuke eta gu guen digan ez tegue batzi, bai, gure proiektuan baitan, ba gaude kontra esan hortan egia esan. Bueno, ekoizpenari ere begiratzea balegok, ez, alegia, bueno, ba, modak dira, eta horien kontra ere, erabat ezingo da, egin, lehen ere gure labore asko dira, kanpotik ekarriak, eta, bueno, ez dakit, agian egongo da, baridaderen bat txia hemen ekoitzia izateko, edo antzeko produkturen bat hemen ongi datorrena, eta ez dakit horri atere ikiriki beharko litzaioken, edo ez, edo, bueno, horre beste bide bat egon daitekela. Hala ere, dieta ez eta ari garenean, eta osasuntxu jate hortaz, ba, gure mantenu eta ariko balimua gara, hori beti estandar ezingo da mantendu, ez? Alegia, oso eguneko aktivitate oso desberdinak ditugu, garaika, kulturalka, agian duela urte batzuk askoz lan fisiko gehiago zegoen gaur baino, horren araberako egokitzapen bat egiten dela ikusten duzu, ba, normarako egoen aldetik, edo ez dakite lehen administrazioa aipatu duzu, baina ez dakite horre ere sartzeko moduko den, agian pertsonak lagoa erreixiago litzateke kasu honetan. Horrazkenean nik uste gero faktore bat astutze zaigula, eta gaur egun igual ba, modan dauden aipatutuzun dieta guztietan, emateu bizitzako edozein ziklo edo fasetan zaudela, berdin du 20 urte duki, 60 edo ez dakitzen bat, danantzako baliagarri dela, ez? Guen hau da ondo eta hau da dieta egokiena. Dieta mediterranearran barruan ere, ba, bizi zikloan arabera, kantitateak, ezaugarriak aldatzen dugu aste. Adiez, ba, emakume izaera hortatik, fisiologikoki ere, guk ba, berezitasun batzu ditugu, ez da berdina igual, menopausian egon, edo ez dakit, ez? Ba, azkenian gure hileroko kontuakin ere, ba, bueno, ba, gure fisiologia aldatzen dugu, hilabetero ez da urtetan ere, ez? Orduan pixkatorren arabera izan berko luke, eta ez, hain estandarrak danontzako danak berdin. Berdin gertatzea bakoitzan gorputzak fisiologian, bueno, pues bagatoz bakoitza gure izaera edo patroi batzukin, ez gea berdinak, oso pertsona bueno, anitzak gaude, ez? Ordun, guzti hortan nik igual azpimarratuko nuke hasieran esandako hori, ez? Entzun berko jo gure gorputzak, ze ezaugarri dazkau, ze momentutan gauden, momentu horren arabera ze berdeun. Eta gero igual beste elementu garrantzitsu bat, eta irutze zait azkenean, pixkate, ekonomia kapitalista edo global, honek ere eramaten nahi gaitula dieta edo elikadura oso modu individualian kudeatzea, ez dakititzadan kudeatu, baina, bueno, pentsatzea agian, bai, pentsatu edo gauzatu, ez?
Egia da, ba, bueno, ba, patologia batzuk, edo esagar, bueno, ba, ez dakite, o intolerantzia galimadazkau, edo, bueno, gaixotasun konkretu bat, ba, noski nere gorputza, edo nere gan igual gehiago, ba, zentratu, edo berko nukela, edo egokitu berko nukela dieta hori. Baino, ba, jendarte bezala, bai, irakurketa bat goazela oso modu pertsonalea, igual ez ditugola gauza batzuk partekatzen, eta nik uste lehen bagatu zela, igual kultura batetik ez, ba, igual elkarrekin bazkaltze genuen, janaria prestatzeakoan danontzako zan, eta horrek ere sozialki ze aldaketa ematen nahi gean, ez? Elikadura ulertzeko moduan, edo elikadura kontsumitzeko moduan, da izugarria. Hor, eta lehen esan dakoa, igual administrazio publikoak eta ere elikadura osasungarria zitzaite banean oso modu pertsonalian, eta nik momentu batzen esango nuke ardura gehiegi botatzen zaigula pertsona moduan, eta hor igual ba, kolektiboki beste planteamendu batzuk inberko ziala. Hor adiez, eskola ez, jangeletan, eta bueno, pues, guain, nahi eraldaketa batzukin, ez? Ba, elikadura osasungarria sustatzeko jangeletan, eta egia da hori adiez, niretzat oso adibide interesgarria dela, ja, komunitate batian, ez, txertatzen nahi zehalako elikaduran gaia, eta elkar lantze bat sortzeula horrek, ez? Nik uste eta odala, bueno, ba, bizitzan gertatzen nahi zeigun beste emat gauzan individualizazioa hemen ere ematen nahi dela, eta te irutze zait oso kulpabilizaziotik ere azkenian iriste gehala horrea, ez? Ba, dieta batien, ez detondo egiten nahi, kulpa, eta mentalki ere batzutan sortzeitugu olako distortxio batzuk elikadura osasungarrian izenean, o dieta jakin bat eramaten, bueno, da, beste gaipotolo bat, eh? Baina esan nahetena da, elikadura ulertzeko moduan ere, ba, horre, ustete, hausnarketa bat inberko genukela. Elikadurari dagokionez eta nahiko fama txarra dauka kontsumitzeko modu batek, eta hori da janari azkarra, ez dela prestatuaren berdina, baina janari azkarrak, bueno, nire osasunarekin lotura nahiko utxala duela esan genezake. Hala da, hala izan behar du, janari azkarra bere horretan txarra da, ez? A ber, nik esango nuke orokorrian ba, elikagaiola ultraprozesatuei buruz hitzengo dugu. Ba, bueno, azkenian hori lehen esan dako elikadura industria, edo elikagai industriak igual sustatu du batik bat. Hor, behaik esango hau elikagai hau, ez, segurua edo kalitatezkoa da, bueno, ba, estandar batzuk daudelako, eta, bueno, kumplitzeitu da, baina hor da hona da, bueno, gehigarri edo aditibo, ez, pilo baten erabilera, askotan gantzak eta beste hainbat konposatu erabiltzaiana, ba, ez dia orokorrian osasungarriak, irinak eta barros esan, ja lehen gaiak, erabiltzaian lehen gaiak, ba, bueno, nola ekoitzia berriro horreagoaz, ez? Nola ekoitzia irinak oso birfinduak, ez dakizzer, ba, bueno, asko lehen gai horiek ja manipulatuta datoz, bai, ez da lehen gai bat hartu eta jazta. Orduan batzutan gero, edo hori versus, janari prestatu itzite bali madu, bueno, pues, arategi batek iten janari prestatu, edo gu bentzalakarin zaiatzea, bueno, osagaiak hartu, eta etxian ingo genuna pixkat, igual, kantitatea handiagotan iten, ez? Orduan uste diferentzia nabarmena dala. Bestia esango nuke ez dela osasungarria, gero mila formula dazkae, pues, etiketa nutrizionalak, eta ez dakizzer, eta bueno, hor da hoia lobismo izugarri bat, gero osasuntxu bilakatzeko. Gure beste kontraesan bat ere igual ekoizpen moduan, ez? Agroekologia edo elikagai ekologiko eta sartze baldin bagea ere, guk askotan ez dut, bueno, ekoitzi dana modu esango dugu konbentzional batean edo, ez? Ba, igual estandar ekologiko esatu gabe, ez? Ba, bueno, ekologikoagoaz, baina gaur egun badakigu gure dendan dauden elikagai ekologiko asko ere multinazionalak sortutakoa diala eta hor ekologikoa izateagatik osasungarria dian, nik zalantzan jarriko nuke. Zalantzan jarriko nuke, nik gaur egon, apuesto handiago bat ingo nuke, hemen Euskal Herrian, ez, modu nahiko ba, jasangarrian ekoitzetako elikagai baten alde, naiz da igual gero nutrizionalki balore batzu gutxi egin, nik? Hortan ez da gati nengo zalantzaik adibidez. Bueno, ba, hori garbi geratu da behintzate. Esan da, bada beste kontu eta ari zinenez horretan, sarreran aipatu dugu, zue baduzuela batetik sukaldea eta autorloak prestatuta edo eskaintzen dituzuela eta bestetik jaki proiektua duzuela eguneko menua ba, menu orekatu bat edo diseinatzen laguntzeko zer dela eta ekintzen joten horri edo
nun ikusi zenuten beharra? Horrola puntualizazioa, momentu honetan proiektua erdi geldirik dago, ba, gure denborak eta bizitzak ez digulako ematen momentuz gehiagoako, baina hori etorri izan batez ere ba, gure denda hurbiltzezalako ba, pertsona asko, ez? Bueno, ba, egon naizen nutrizionistanean edo bestian, ba hori, ez? Ba, jarri dit gluten gabeko dieta bat, jarri dit ez dakiz zer, ez? Ba, igual, batez ere igual jende, helduagoa danak, ez? Ba, guain arte jandu modu jakin batean, eta guain derrepente, ba, guain arte txikia, guain arte beltza, guain txia, guain ez dakizzer, eta zein berdet, ez? Egunerokoan hori nola barneratzet elikagai hoiek nere dietan, nola prestatzeitut, orduan, ba, dendan, ba, askotan, ez genoka nahikoa denbora ere, ba, gauza guzti hori patxadas, ez? Ba, jendiai azaltzeko, eta konturatzen ginean hasan ere, ba igual jendeak bertzula ere igual plangintza moduko bat, ba hori ondo inalizateko, ez? Ba batean izan dalako input edo, ez? Informazio sarrera piloa jakintza, ez? Eta guk bai ulertze edo elikadura osasungarria ere prozesua dala, ez? Ez dala egun batetik bestea gauzak aldatzen eta horrek eskatzeula ba, bueno, denbora bat, plangintza bat, ohitura berriak sartuta pixkat hortik, osea beharra hori izan zen, ikuste genulako jende bat oso galduta, eta ez igual dieta hori itea zijoalako, ez dakit, kapritxua danitza edo kapritxos, ja, ba, bueno, gaixotasun edo patologia bat, eta bueno, bertzulako igual laguntza, eta hortik dator. Gero ikuste genun ere, egunerokotasunean dakaune bizi estiloia azkar edo ez tekin nola deitu, asko aldatu dala, esango nuke guk azkenengo 5 urteetan izugarrizko aldaketa nabaritu dugu. Dendan ere erosketa modua zein dan eta nola itean, osea pasada bat. Nork zer erosten duen eta nola, osea velocidade pum pum, osea da pasada bat, osea mostradore atzean egotea da azterketa soziologiko bat iteko izugarrizko aukera egia esan. Eta horre bai ikuste genuen jendea eskorrika zein goet batzuan galdetze zegoen, ez dakit honekin zerri, ez dakat denbora, bueno, hor laguntza bat ere emateko aukeratik sortu zen. Alare, aldarrekatu nahi dugu, guk hori indare orokorrian, ba, falta dana da berriz eren ikustet, txian, zukaldian, jatordutan, denbora eskintzia, nin ere buruakin ere hasiko naiz, hori pixkate zehatzen, ba, aplikatu berko nuke, baino ustet hor, goazela bide oker batian, eta hori igual ez da elikadura osasungarria, naiz da momentuan aurra eramatetena, ez? Elikagai hontan osasungarria izan, ba, osotasun bat hartze balen badu, uste asko dakola pentsatzeko, eta esango nuke gure eguneroko denboran kudeak eta zein dan, eta elikadurai, ez? Zenbat eskaintzei hon, edo zukaldian egon, zukaldian prestaketan zenbat denbora eman, ba, nik uste hor da hola, gako handiago bat, denbora guztian behiratzen egon berrian, gaur hartu etena, proteina, ez dakiz zer, agondo dago, ni ustete beste gauza batzu behiratu berretugula gehiago. Denbora hori eskaintzeko horlean, denbora hori beharla, eta lehen egiten zena, esango dugu, ba persona jakin batzuek egiten zuten, emakumeen esku geratu da batez ere, hortik, zuk zer ikusten duzu ikasteko daukagula, edo ze gauzatzuk egongo dira berreskuratzeko modukoak, beste batzuk agian modernitatearekin eta barneratu ditzakegunak, zu zer ikusten duzu berreskuratu dezakegula garai bateko elikadura modutik edo a ber, hau ja nere iritzia da, baina sukaldean egote hortatik eta sukaldatze sinatze hortatik. Nik igual hasieran esan dugu, sukaldatze hortan momentu baten, ba hori, ez? Sozializazio bat edo bilatzean kolektibizazio bat nik ustete hor baseola ez eon itzein berriketaldi bat nik ustet iritsi gala momentu atzu da bakarrik ez, bazkaltzea, tuper batian korrika, pun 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 amogos minutu eta hor aigela galtzen beste ez dakizen bat gauza emakumeak indako lan guzti hortan zenbat ezagutza ere baseon ez, eta ze zukalde mota itesan, zuek hemen argian ere, bueno, hauain zendar belarrakin, eta hainbat gauzetan ere hor da hon ezagutza guzti hori, hori, zin da hor da hindu, hortzeon ezagutza guzti hori erabat ere galtzen goaz. Nik bi gauza zehatuko nituzke, eta bueno, gero
beste kontu bat askotan igual lotu da elikadura eta zaintza kontu horrekin, ez? Hori igual ez nago ja hain ados, ez? Zaintza ite horta, baina bai esango nuke kultura edo ezagutza sortze hortan, ez? Emakumeak eman duen guzti hori izugarria izan dela eta hori nik esango nuke kasia asko galdu deula. Agroekologia mundutik behintzat asko aipatu izan da, labore asko gorda izan direla eta bariedade asko gorda izan direla, hain zuzen ere etxeko lan horregatik eta lan txiki horrengatik agian. Hori jaso daiteke gaur egungo bizitzara edo ekartzeko moduan edo? Bai, ba, jaso, bai. Ados, no, hor gero, ustet asko zehatu dana da, ez? Ba, gizonezkoak baratzen ez dakiz zer eta lan nahi du eta emakumeak ba etxean egondea eta gero lan nahi duena igual justu emakumea dira, ba hori. Gauza transmisio guzti hortan, ez da? Orain igual, hemen sartuko naiz beste terreno handi baten, ez? Emakumea igual laneratzea jungeanean, ez? Etxeko presentzia hori ba murriztu da eta horrek igual ba galdera hori nolabait igual azeleratu du puntu batean. Gero galdera hundia da. Emakumea lana izan berko luke horrek edo danona. Noski, eta danona. Baino, bai, igual ez, balio bezala, ba, niretzako hor, bai kuantitatiboki eta kualitatiboki, kasi ila neurgaitza dan balio handi badago, ez? Eta, bai, igual bai inberko genuke momentu batzutan pausa bat, atzea jun, eta ikusi guzti hortan zer daun, eta guzti horrek ze sortzeun ikustetor, eskuntza handi bat egon dala, ez? Gaur egun igual eskuntza ere oso eskolan edo zentratu da. Nik ustet igual ba, gizarte mailan edo gure etxetan edo zeon ba, jakintza guzti hori ba, izugarrizko galdera eman dala. Eta zuka aipatu ezu ez agroekologiak eta justu hori da proposatzeuna ez da ekoizpen momentu hori bakarrik ez? Sozialki, kulturalki, bueno, denborak, bueno, jakintzak, bueno, hainbat gauza zehatzeitu ez, eta, bueno, elikadura buru jabetza binean, ba, agroekologia eredua da, azkenean, bilatu nahi deuna, eta nik ustet, elikadura osasungarria eta zigoa alde batea itzen, eta junberko nukela beste hortaz itzeitea, gehiago, ez? Neretzako elikadura buru jabetza agroekologia elikadura osasungarria da, gehi gauza gehiago, bai? Makarrik igual modan, pues, elikadura osasuntxua edo dieta osasuntxua bat gehatu dala, ez? Nik ustez bestia la proposamena. Bai, gero hor, eta agroekofeminismoan sartuta pixka bat ere, iruditzen zait askotan baloreran jartzen direla garaibateko emakumeek egindako lanak eta bueno, zaintza lanak, hezkuntzari zegozkionak, baina bueno, kontuan hartu dela behar dela baita ere ze baldintzetan egin diren, ze balore emantzaion garai bakoitzean, eta hortara bere horretan itzultzea, ba, bueno, gaur-gaurkoz, ez dela bideragarri ere izango, baina bueno, egun gora ekarri beharko dela pixka bat, ez? Batzutan ematen duela iragana idealizatzen dela, baina bueno, gaur egun gora ekarri beharko da. Idealizatu baino nik ustez gehiago behintzat indako gauza ona taz behintzat ikasi eta egokitu beharko duela. Ni ez nao bat ere nostalgian eta ni naiz guantxe pertsona bat esango nukela nitzakela gai izango edo naiz ikusten emakume baserritar izateko abeitu zer dan eta horren alde nao eta momentu enten naiz. Osa, oso momentu zail bada, egoera zaila oso prekarizatua, emakumeak nola ondian baserrita hone bakartuta zaintzak, bueno, ba, azte bali magea hori dana ikusten, ez, kontestu zan, ez. Baina, bueno, gauza onak ustete reskatatu berdiala, eta, bueno, pues, egokitu gaur egungo egoera. Eta hor, elikadura osasungarria eta zitzeiten ere, gero, itzen berko genuke, elikadura osasungarria igual zer dan irigunetan eta zer dan landagunean, ez? Ba, orokorrian da on, ba, desberdintasun guzti hoiek ere, ba, ze sortzeun, ez? Osa, elikadura osasungarria hiri baten edo, ozean, bueno, hor da, bueno, beste gai igual... Sekulako aldea dago, batetik bestela. Bai, oso gai potolua dala esango nuke. Nola ulertzean, ez? Bai, esango nuke, nire ustez behintzat, gaur egongo igual etxalde agroekologiko bat, hor da hola, elikadura osasungarri bat bene-benetan, ez? Irigune baten, pentsa zenbat elementu, ez? Ba, kutsatzaileak, ez da? Azte bali magea, horrek gure, ez dakit, bat bizi osasungarri hortan ze kalte dakan, ez? Eta batzutan nik uste ez gala hartzen horregatik. Oso kontzeptu mugatzailea da la irutze zait elikadura osasungarriana, eta oso orokortua da nik uste tor, ba, elementu hau edanak, sartu berko genituzkela, eta ezin deula, ez dakite, estandarizazio batzutan makarrik erori, ez? Osa, nik uste oso multifaktoriala dela, baina, bueno,
Nik uste gaur hongo gizartean gertatzen nahi zagun bezala nahi dugu gauza batzuk, banandu, xinpletu eta hori ezin eskoa da. Ez? Ba, sistema bezala, ekosistema ulertu berko genuke. Ba, elikadura osasuntxua izango zen hori indartzeko, noski ez dira input positiba bakarrek eta hor badago obesitatea aipatzen da, eta lehen izketan ere ginela ere aipatu dugu ez, 21. mendeko izurri berria izango den eta jartzen dute titular batzuk. Nik datu batzuk ekarri ditut eta Euskal Herrian 18 urtez berako gazten 12% omen du obesitatea, eta 18tik gora 46%-ak borobilduta gehiegizko pisua du. Gehiegizko pisu horren barruan sailkatzen dituzte 19%-ik obesitatea duela eta 37%-ik gain pisua. Hori nola, ez da egin nola irakurri daiteken elikadura osasuntxu baten ikuspegitik, nahiko puntu zaila iruditzen zait, bueno, horre konotazio asko daudelako, ez? Garaiaren araberako kanon batzuk ere nahastu daitezkelako. Galderaz, aldik eta zabalen utzi nahi dizut, ez da egin oso ongin nola, baina ea nola hartzen duzun, ba, ez, obesitatea eta gainpixua, ze uste dute, bi bide desberdin izan daitezkela, bueno, zuretzako... A ber, hor, bueno, ez naiz ez nutrizionista, ez dietista, baina bueno, pues azkenian ba bueno, Leire Udabe bezala eskatzen dizutea esperientziatik zer jarri dezakezun. Azkenian, bueno, horre gain pisu edo obesitatea ba neurri batzun arabera zehatza, ez? Azkenian zure nola da, indize maza, oso, gorputze masa indizea, edo horren araberako, ez, emaitza batzukin ateatzea. Ba, uneko ez da izan bat ematea lemaizu normal, gain pixua, eta gero ja datorre obesitatea hori hola pixkate argitzeko. Aberre, gauza asko ikusteitut, eta berraz matzeten hau nere iritzia da ere ondo ematen. Batetik, egia da osasuna, ez, bakarrekan kontutan hartuta, pues, demostratuta edo badao, pues, azkenean obesitateak gero badakartzala beste hainbat gaixotasun, askotan da diabetesakin lotuta, bueno, gaixotasun kardiobaskularrak, bueno, emateu gauza horiek bintzat demostratu diala, eta bueno, ba, horrek osasunean nolabait eragin zuzen bat badaka. Gero igual, ba, eman dituzun datutan, ez? Ba, Euskal Herrian ere gainpixua, ba, portzentaia zenbatekoa dan altua da. Nik uste torrera gina ere badakala gaur egun elikagai eskuragarritasuna zein dan, edo lehen aipatutako jaki ultraprozesatu hoi edanak, ez? Nola kontsumitzaitugun, eta orokorrian ere igual bizitza sedentario edo batean zere jungealako, eta igual jate dugu endala ez da gizien bat, ez? Kantitateak eta bueno, osak ezte izen bat urte bezala, eta igual lan fisikoa, ez, asko murriztua, eta nik uste etor bai daudela hainbat faktore eraginduenak, bueno, orokorrian Euskal Herrian, pues, gain pixu bat edo eotia. Gero horren ondorioz, politika piloa daude, ez, edo, bueno, instituziotatik eta ere zehatzea, bueno, lehen esan dako erlazio zuzen hori da olako. Behin hori esan da, gero ia da obesitatea, edo lehen esan dugu lodifobia, eta gauza guzti horietan zer da hon, eta gaur egun badao gorputzarekiko olako kulto bat, edo gorputz normalizatu, ez? Jakin batzuk egon berra, hor ere homogenizazio bat, eta izugarrizko presio bat, eta hor, bueno, bai aldarrikatu bakoitzak ere, bueno, pues, aukera edo badakala, pues, elikatze duen nola doan. Gero nik uste batzutan ere astute zaigula gutako bakoitzaren esan dugu, ez? Anistazun handi badao, eta fisiologikoki ere, danok ez gea berdinak eta ez gea izango, oza, ez? Ba, gorputze anitzoiek daude, eta ordun askotan, bai igual, babitu, ba, obesitatea jesteko edo ez da gizera daude, estandar batzuk, ez? Zenbaki batzuk, eta danak hor kokatzeko osea bat, ordun nahi irutzeit orokorrian badaola anistazun hori ez kontemplatzeko, ez da egin nola esan, neurria edo funtzionatzeko modua, ez? Orduan, hau da patroia eta jazta hortzau eta bestela hortik kanpo. Eta horri irutze zait, zientifikoki ere edo gauza plazaratzeianean, beste ikuspegi bat ere barneratu berko litzatekela.
Hori hola, ez dakit, eh? Bai, igual eta... gehiago sakundu behar dut, baina, bueno. Bon, nik uste argi geratu dela, ez? Eta lehen aipatzen genituen guztiak eta kontuen hartuta, eta osasuntxua zeri deitzen diogun aintzat hartuko balen bagenu, agian, ba, masa korporal handia duena, edo lodi deitzen diogun persona, hori egon daitekela osasuntxuago argal dagoena. Kasu batzutan, baino... bai, oso esan, et, igual argal egotiak ez du esaten, ez? Ba, ez dakit, ondo zaudenik, igual gero, ez dakit, igual adibide oso... Simplea, baina ba, kolesterola kasu, bestia kasu, eta izea pues, pastillak hartzen, ez? Kolesterola jesteko ez dakizzer bestia. Orduan bai da, nik uste, bere bai, konstrukto kultural bat ere sortu deuna gorputzan inguruan ere. Eta gaur egun, pues, egia da, gorputz muskuloso kirolari ez dakizzer, ba, hori dala emat, ez? Gizarte honetan goi mailan edo mailan gorenian jarri dana, ez? Gero jakin nahiko nuke askotan igual gorputz normal hoiek edo jartzeianean bere osasun mentala adibidez zein dan, ez? Edo ez dakit. Hor gauza asko ikustea eta lehen esan dizuguna gure dendan nik atzetik ikuste dituzu gauza askotan jarreretan ez dakit, ba konportatzeko modu hortan, bueno, adierazle pilo bat, ez? Orduan irutze zait hor, pixkat, danok izan berko genukela zintzuak eta gauza guzti horrei behitu. Nik ustet gertatzen da gauzaiek igual ez ditugula ikusi nahi, ez? Eta beste modu bate igual tapatzen saiatze gehala. Horien ere iritzi pertsonoa da, eta ben asko guzti naiz, eh? Bueno, argi geratu daila, bustita bintza bazoa zela. Ala ere, borobiltzeko pixkat eta bukatzeko, galdetu nahi nizuke, ea, elikadura osasuntxu bat izatekotan, justua dena, eta landu ditugun puntuak izango dituena, herri bezala zer bermatu beharko genuke edo ze gako ikusten dizkiozun edo nik lehen esandakoa nijoa uste elikadura burujabetza hasi behar daula gehiago hitz egiten Euskal Herri igual burujabe batea beira nik uste elikaduran ekoizpen hori eta horren barruan sartzet elikadura osasungarria gaudela minus handi batean eta zailtasun handiakin ere aurrea behira hori planifikatzeko, oza, agenda politikoan sartzi ezinbestekoa da, ba gaude hainbat proiektu ez, igual kontzientziazio batekin, agroekologian ere, ez, bueno, pues badaude hainbat pertsona hiperkontzientziatuta esango nuke, baina gero zein dira baldintzak, ez? Ba nik uste hor baldintzan bermatze bat emamerko litzakela, ez da bai da handi bat emamerko genuke hori ez, zer nahi deun ekoitzi nola... zenentzat elikadura guzti hori danantzako ere eskuragarri izatia. Gaur egun ustet elikadura osasungarria edo lortzeko ba azkenean klase sozialak eta ere, eta lehen igual ez dugu aipatu, baina obesitatean eta hainbat gauzetan klase sozialak izugarrizko inpaktua daka, ze eskuragarritasun da elikadura horiek lortzeko orduan. Elikadura burujabetza hortan ba, guzti hortaz itzein berko genuke eta saiatu berko nuke ba, elikadura osasungarria denontzat izatia, ez? Nik gaur egun esango nuke hori oso mugatua daola eta ba, bueno, pertsona jakin batzuk nik moengo hor sartuko naiz, igual badakaula aukera hortako edo aukeratzeko, batzuk ez dakar, ez da aukeratzeko ez? Eskubidea edo ba ezin du, behin bizitzan, ez? Orduan, nik etorkizuna elikadura buru jabetzan eta agroeko feminismoa nik uste, eta gero hori igual beste gai bat, hori beste egun batako ere badakazu, eta hor bueno, ba, emakume baserritar eta agroekologian da bilen, pues, etxaldeko emakumeak, eta hor bueno, nik uste lan izugarria aidala ite, baina honek eskatzeuna da hori, agenda politikoan sartu, sozializatu, eta hori ez, ba, igual proiektu komunitarioak, hezkuntza, bueno, hor da lan handi bat, baina nik behintzat instituzio publikoa edo administrazio publikoa edo estatua edo, bueno, irutzea ait, bestakaun estatu horri, ba, ustet kombinazio handi bat behar dala, baina honek eskatzeu herri mailako hausnarketa eta plangintza bat, ez? Eta justu aldendu, igual, individualizatzean, ez? Gaia ustet gizarte osoan ardura badala. Ba, eman dizio zu, ez? Zehar lerro batzuk, galdera batzuk ere baini, galdera batzuk egin etorri naiz eta beste batzuk egin, da? Nahiko ongi utzi nauzu. Ba, eskerrik asko Leire Udabe, gurean izateagatik, gotako du, Lakari proiektuko kidea, eta, ba, bueno, osasuna denaz eta elikaduraz behintzat, elikadura sistemaz alako gogoetak ekartzeagatik. Hale, mil esker.
Eta zuei entzulek, ba, eskerrik asko zuei ere gurean izateagatik, badakizue argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai gaurko saioa eta baita gainerakoak ere. Hurrengora arte. Aio.